Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan, izendatzailetik erro karratuak ez diren erroak zelan kendu ditzakegun ikusiko dugu. Dakizuenez, erroak izendatzailetik kentzeko prozesu horri arrazionalizazioa deitzen zaio. Eta gure buruari beti galdera berdina egin behar diogu. Ea, zein adierazpenekin biderkatu behar dugun izendatzailea, biderketa horren emaitza, errorik izan ez dezan. Bai? Bueno, erroen propietateak kontuan izan da, jakin badakigu, erroa deuseztatzeko edo erroa kentzeko, erroaren errotzailea eta errokizunaren berretzailea, bai, berdinak izan behar direla. Beraz, zein adierazpenekin biderkatu dezakegu 3 erro 5 hau emaitza 3 erro 5 kubo izateko? Bueno, esan bezala, erroen propietateak buruan izan da, 3 erro karratu izango ditzateke adierazpen hori, bai? Zergatik? Bueno, badakizuenez, errotzaile berdina duten 2 erro biderkatzen ditugunean, errokizunak biderkatu behar du, bai? Eta hemen daukaguna zer da? 2 berreketen biderketa, bai? Eta hau egiteko berretzaileak batu egin behar ditugu, bai? Beraz, berrekizuna dagoen bezala utzi eta berretzaileen batuketa 1 gehi 2, 3, bai? Beraz, izendatzailean dagoeneko ez daukagu errorik. Baina, izendatzailea moedatzen badugu, zenbakitzailea be biderkatu behar dugu adierazpen beragatik. Zatikiaren azkenengo emaitza edo zenbakizko balioa ez aldatzeko, bai? Beraz, zenbakitzailean be 2 bider 3 erro 5 karratu. Bai? 2 bider 3 erro 5 karratu, 2 bider 3 erro 5 karratu. Adierazpen hau ez dago simplifikatzerik, beraz, holan utziko dugu, bai? Ikus dezagun beste adibide bat. Aurreko kasuan bezala, ze adierazpen behar dugu erroa kentzeko? Kasu honetan, erroaren errotzailea 5 da, beraz, errokizuna 2 ber 5 izan behar du, bai? 5ak kentzeko eta errorik gabeko izendatzailea lortzeko. Beraz, zein adierazpen jarri idatzi behar dugu izendatzailean 5 erro 2 ber 5 lortzeko? 5 erro 2 kubo, ezta? Ze 2 erro hauen biderketa, 5 erro 2 karratu bider 2 kubo, berrekizuna dagoen bezala usten dugu eta berretzaileak batu egiten ditugu 2 gehi 3, 5. Bai? Aurrekoan bezala, zatikiaren emaitza ez aldatzeko, zenbakitzailea be, bider 5 erro 2 kubogatik egin behar dugu, bai? 6 bider 5 erro 2 kubo, 6 bider 5 erro 2 kubo. Kasu honetan, simplifikatu dezakegu, 6 zati 2, 3 da, beraz, azkenengo emaitza, 3 bider
bost erro, bi kubo. Bai? Azkenengo adibidea. Adibide honetan, letrak agertzen dira, baina prozesua berdina da. Bai? Zer izan behar dugu, zein adierazpen izan behar dugu errokizunean erro kubiko hau kentzeko? Aurrekoetan esan bezala, errokizunaren berretzaileak 3 izan behar dira, kasu honetan, bai? Erro hau kentzeko. Bosta ere, hor egon behar da, bai? Bosta momentuz ez dugu ikutuko. Beraz, erro hau lortzeko, zein adierazpenagatik biderkatu behar dugu izendatzailea. Bosta, esan bezala horretziko dugu. 3 erro, 3 bider akarratu, bider, 3 erro, 3 hau berretzaile gisa 3 esateko 3 karratu idatziko dugu hemen, eta akarratu hau azkenean akubo bilakatzeko abakarri idatziko dugu hor. Bai? Ikusten duzuenez, aurrekoetan bezala, errotzaile berdina duten bi erroen biderketa daukagu hemen, egiten duguna da errokizunak biderkatu eta errokizunak berreketak direnez, berretzaileak batu egiten ditugu. Bat gehi bi, 3, bi gehi bat, 3, eta errotzailea kendu dezakegu. Bai? Izendatzailean beraz, bost, bider, 3, bider A, eta zenbakitzailean B, adierazpen hau idatzi behar dugu, bai? Beraz, bia, bider, 3 erro, 3 karratu A. Bai? Zenbakitzailea mantentzen dugu, azkenengo adierazpen honetar arte, bai? 3 karratu A. Eta hemen begiratzen dugu ea sinplifikatzerik dagoen. Kasu honetan zenbakiak ezin ditugu sinplifikatu, bai? Baina A hau kendu dezakegu. Beraz, azkenengo emaitza izango litzateke bi bider, 3 erro, 3 karratu A, zati, bost bider 3, 15. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.